San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babesten du. Ikusten dugunez, zuek ere festa hasi duzue txupinazoa botata, lehen aldiz egingo duzue, ospatuko duzue egun hau. Zuentzat zer suposatzen du? Bueno, netzaren partikularki asko, porque ni festatako atzordean nago 1981 eta nire buruan beti esaten honi, gaztea bere festa ite du, hogeita ez dakizten bat dute induen, bere kuadrilan eguna eta zea, eta heldu zerkatik ez da, idea horrekin, urte honetan aurrea bota dugu, udaletxea lagundu jo, festa antolatzen, eta gure asmoa eta zea da, finkatzea eta San Juanetan beti helduentzako egun bat ikitzea. Eta gaurko zu egitara prestatu duzue? Oin amardaritan bezatan izen geha, oin dauko hemen gozari txiki bat, gero soinu jotzaldekin parte zaharren ardo batzuk hartuta zea, eta gero urdugi eta launetan jongo geha bazkaltzea. Eta bazkarin dauzkagu 5 omenaldi egiteko, lau gizon da emakume bat. Guk ez du hartu, beti bilatzen olako festatan izetegia egun urteko, 89 eta gu berriz hartu dugu jubilatu da pensionistan lan asko egindun gizonak eta emakumeak, aunque erare gutxi goiki. Naitza lan hori eskertzeko eta aurrera jarraitzeko indarrak emateko edo? Baita, gu beti indarra berdeu, eta beste gauza bate sasoia berdeu. Sasoi espalin badoko alperri da, hau jana antolatzea, pero beste batzu segitzen biharko unian, beste urtetan, da aurreneko pausa eman dugu eta hori da txarrena, eta hortik aurrea, haufa, eta venga, jai. Jende asko bildu altzarete? Bazkaltzeko egea, 140 bazkaltzeko. Netzako aurreneko urti ezeteko oso pozik nago. Eta, gauza batena, beste gauza batena esan nahi dute. Tolosar guztioi, San Juana ondo igaro, festa ondia da gutzako, Tolosarantzako. Eta bihotzian ematen dugu guk festa hau, eta giro nian pasa gabe, eta festa ondo eta dile. Txoriak dira kantatzen. Aurreneko aldi naiz etortzen naizela, Amarozko ozean sartu ninen naizpek eta oso ondo. Nik oin aprobetxatu inberra daukat. Hau lehenen urtea da, baina askotako aurreneko izango da, ez? Gen herrine jartze joe, baina hori utzita gendoken, oin besteak aprobetxatu behitugu. Oso ondo girona, oso ona. Nik aurreneko aldi ere, baina hau ez da usteko hain, hau zeitu inberrekoa da. Eta hoen bazkal ondoren, ze plan duzue? Soinu jartzen maio dantza pixkatin. Besteik ez da, hemen, dantza pixkatin da humorea jarri. Zemuzko bazkaria jarri zua orko bilatu nuen honetan? Ona, bazkaria ona da. Jateko jarri ezko ona da, txarrena de ona. Eta lehenengo urtea da, antolatzen dena bazkaria aspaldi egin gabekoa zen. Gustatu altzaizu iniziatiba edo, guztu etorri altzea? Ni aurreneko aldiz. Horretu etorri nahi, gustatu izan. Eta hoen bazkalduta geho, ze plan? Ikusiko da, neskatan gudu beha. Dantxa ingo dugu, neskata. Dantxa, etorriko da. Garai bat emeza, neskata. Baina zinantzi zure kafesnean zeukan, zapore hori. Ikusten dugu bazkaria amaitzeak zaudetela, baina bazkaldu ondoren? Zendikan ez, baina erdintan gaude. Erdin altzaudete. Bazkalduta gehoako ze plan dugu? Gero dantza ingo dugu. Beraz goizen amaiketakoa, ondoren txarangak, bazkaldu eta dantza. Dantza gero. Janari ebagatzeko. Eta gauen? Gauen ez dugu zerritzen guk. Ez di ateratzen gauian. Zartu geha hartako. Muxuen jarran, ta ezin du izabak, horretu izan bat, hori izan zen osabai. Bereziki voluntarioak dira. Orduan urte pilatan gure jubilatu elkarteetan ikaragarrizko lana egin dute besteen alde. Orduan pentsatu dugu egun honetan, San Juan jai hauetan, era bereziki batean horrelako doktor
amoriz, solidarius kausa bat bezala egitea, ezta? Orduan, herriaren alde, eta batez ere hirugarren adineko jendearen alde ikaragarrizko lana egin dute, hemen ondoan ditudan jende hauek, eta hauek bereziki Angel Aubera Arizpeko lehendakaria da, eta hemen ondoan ditudanak ere urte pila bat eman dute besteen alde. Orduan esan dugu, eskerron bat adierazi beraieri. 2013 urtea izan zen azkeneko urtea. Egin genuela festa bat jubilatuentzat. Berriro berreskuratu egin dugu jai hau, eta pixka bat hori izan dugu. Urtero, hemen Tolosan ditugu 3 jubilatuen elkarteak, eta jubilatu elkarte bakoitzetik 2 pertsona omendu egingo ditugu. Ez bakarrik adinagatik, baizik solidaritate, keinu, gestu, zabalak eduki dituztelako besteen alde. Eta hori da, rekonozimendu bat. San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babestu du.